Kaixo KZguneko adiskideak. Zelan zaudete, eneko nauzue KZguneko langilea eta KZguneko lantaldearen partaide. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko KZgunetik kanalean. Gogoratu, zuzenean ikus gaitzakezuela, baina orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kanalean, KZgunetik kanalean, eskuragai eta entzungai dauzkazuela. Eskerrik asko KZguneko langileok osotzen dugun lantalde guztiaren partetik eta minutu entretenigarriak pasa ditzazuela espero dut. Eta gaurko gaia, zein da gure gaurko gaia? Zure gailuaren biltegiratzea handitu. Motak eta erabilerak, hau da, gaurkoan gailuen biltegiratzearen inguruan berba egingo dugu. Benaz, honi buruz zeozer jakin nahi baduzue, gurekin gera zaitezke. Beraz, gaur gailuen biltegiratzea, motak eta erabilerak. Hala ere, hasteko sarrera moduan gogoratu, biltegiratze gailuak. Azken finean, biltegiratze digitaleko bitartekoak, datuak gordetzeko hardwarea baino ez da. Hau da, zeuen materiala hardware batean sortzeko baino ez. Argazki, dokumentu, sistema eragilea eta mota askotariko informazioa. Beraz, biltegiratze gailu digitalak. Beraz, hor ikusten duzuen moduan, datuak aldi baterako edo betiko gordetzeko, irakurri eta berreskuratzeko hardwarea argazkian ikusten duzuen moduan. Gauza da, ordenagailu bateko prozesadorea burua garuna bada, biltegiratze gailua epe luzeko memoria da. Hau da, bertan biltegiratze gailuan sistema eragilea, argazki, dokumentu eta aplikazioak gordeko ditugu. Hala ere, gai honekin hasi baino lehen, minutu gutxi batzuetan iraganera salto egingo dugu gure DeLoreanean. Eta zera erakutsiko dizuet, olako timeline dalako, hau da, hasieratik gaur egunera. Izan ere, zeintzuk izan ziren biltegiratze gailuen hasierak? Pantailan ikusten duzuen moduan urte horietan txartel zulatuak, hau da, datuak kartoian zuloak gorde egiten ziren. Ondoren zer etorri izan? Danbor magnetikoa dalakoa, hau da, disko gogoraren aintzindaria, hau da, abiadura handian bidatzen zuen metalezko zilindro moduko batean, bertan biltegiratzen ziren datuak. Hori eta gero, Williams hodia dalakoa heldu zitzaigun, hau da, lehenengo sarbide memoria, katodo izpiden hodi moduko bat zen, hau da, telebistazarrek zeukaten hodi moduko bat, argi puntuak gordetzeko. Williams dalako hodia, hala ere gogoratu, zein izan zen urtea. Hori eta gero, aro magnetikoa heldu zitzaigun, IBM markaren erreinua. Eta zer etorri izan? Zinta magnetikoak, argazkian ikusten duzuen zinta magnetikoa dalakoa, baina baita ere lehen diska gogorra, ramak dalako disko gogorra, argazkian ikusten duzuen diska gogorra. Gera zaitezte disko gogor horren tamainarekin.
izugarri handia. IBM 305 ramak dalako diska gogorra izan zen ura. Aurrera jarraituz, disketeak heldu zitzaizkigun, floppy disks, 3.5 disketeak, ziurrenik zuetariko askok ere disketeak gogoan izango dituzue, eta etxean ere hor nunbait izango dituzue, disketen aroan, IBM-ren erreinuan baita ere. Zip diskak, gogoratzen dituzue zip diskak, hor ere, hamarkada horretan heldu ziren zip diskak dalakoak. 10750 mega inguru sartzen ziren zip diskak biltegiratze unitate horietan. Eta aurrerago begira, aro optiko edo eramangarria, CD, DVD, flash drive memoriak, SD txartelak, heldu zitzaizkigun, izan ere gaur egun ere oraindik, pendriveak erabiltzen ditugu, eta baita ere flash memoria txartelak. Eta gaur egun, SSD egoera solidoko unitateak erabiltzen ditugu hor nunbait, hauei buruz geroago hitz egingo dugu, eta baita ere odeiko biltegiratzea, la nube deritzona, gaur egun informazio asko eta asko non gordetzen ditugu odeian dauden plataforma desberdinetan. Beraz gogoratu, orain arte aipatutakoa olako timeline azkar bat izan dela, hau da, egoeraren aldaketak zeintzuk izan diren ikus ditzazuen. Hala ere, gogoratu bebai, biltegiratze gailu guztiek zehaztapen teknikoak dauzkatela. Hain zuzen ere, 5 zehaztapen teknikoak. Biltegiratze ahalmena, transferentzia abiadura, aldakortasuna, sarbide mota eta iraunkortasun edo fidagarritasuna. Hasteko, lehenengo puntua. Biltegiratze ahalmena, hau da, bertan sartzen dudan datu kopurua, zeintzuk dira informazio unitateak, bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, pentabyte eta exabyte. Azken finean gogoratu, gigabyte bat 1000 mega, terabaita 1000 giga, petabyte 1000 terabyte eta hortik gora. Azken finean hortxe dauzkazue biltegiratze unitateen ahalmena eta azken finean informazio unitate desberdinak. Horrez gain, transferentzia abiadura, hau da, datuak zein azkar irakurri edota idazten dituen. Azken finean zein da unitate nagusia? Megabyte segunduko eta azken finean unitate mekanikoetan minutu bira. Izan ere mekanikoak baitira. Beraz gogoratu azkenean gailu bat erosten duzuenean transferentzia abiadura kontutan izan behar duzuela. Horrez gain, aldakortasuna. Hau da, askotan volatil, no volatil, lurrunkorra edota ez lurrunkorra. Azken finean, ez lurrunkorra ganean datuak ez dira ezabatzen, ez dira borratzen, gailua amatatzen dugunean edota gailuak energia galtzen duenean. Eta lurrunkorra edo volatil deritzen, hau da, informazioa gorde egiten da eta gordetzeko energia behar dute RAM memoriak bezala. Beraz gogoratu gailu bat erostean ez lurrunkorra edo lurrunkorra dela kontutan izan behar duzuela. Aldakortasunaz hitz egiten dugunean. Horrez gain, sarbide mota, azken finean hauze teknikoagoa da. Hau da, sarbide sekuentziala.
biltegiratze euskarria hasieratik eskaneatu behar da datuak aurkitua arte. Hau da, sarbide hau motela da, izan ere, biltegiratze unitateak, hau da, informazioa topatzeko pausuz pausu egin behar du, hau da, 1, 2, 3, 4, hau da, sekuentzia bat jarraitu behar du, baina aleatorioa danean, hau da, ausazkoa danean, hau da, gailua zuzenean, unitateen edozein datutara sar daiteke edozein orden eramanez. Hau da, ez du sekuentzia jarraitu behar, hau da, batetik 10garrenera, 10garrenetik 8garrena, hau da, saltuak ematen ditu, eta honi nola esaten zaio, ausazkoa, hau da, berehalakoa da, hau da, akzeso aleatorio dalakoa, azkarragoa, hain zuzen ere. Iraunkortasuna edo fidagarritasuna. Hora adibidez, jarri dizuedan argazkian argi ikusiko duzue erresistentziaz ari garela. Hau da, geroago aipatuko dizkizuedan SSD edo USB biltegiratze unitateak erresistenteagoak dira. Zergatik, barruan piezarik ez daukatelako, piezak badauzkate, baina olako unitate bat sortzen baitute. Zer gertatzen da? HDD, geroago aipatuko dizuedan, HDD biltegiratze unitateak hauskorragoak direla. Zergaitik barruan pieza desberdinak dauzkatelako, baina ez dutelako unitate bat osotzen. Beraz, gogoratu, iraunkortasuna edota erresistentzia fisikoa. Beraz, horiek aipatu dizkizuedan zehaztapen teknikoak. Biltegiratze unitateen zehaztapen teknikoak. Aurrera jarraituz, biltegiratze gailu mota desberdinak aipatutako dizkizuet. Eta zeintzuk dira hauek? Sailkapen desberdinak dauz. 1, 2 eta 3, hau da, lehen maila, 2. maila eta 3. maila, hau da, primario, sekundario eta terziario dalakoak. Hau da, biltegiratze gailuen munduan. Zein da lehen maila? Memoria nagusia edo barne memoriak. Hau da, datuak aldi baterako gordetzeko erabiltzen du ordenagailuak. Hau da, ausazko atxipenaren memoria, txartel grafikoaren memoria eta baita ere katxe dalako memoria. Labur bilduz, ordenagailuaren memoria nagusia. Barne memoria, RAM, katxea eta ROMa. CPU-ak berehala behar dituen datuak eta argibideak dira hain zuzen ere. Hau da, zeuek ordenagailua piztu eta ordenagailuak pizteko behar duen memoria mota. Horrez gain, ezaugarri nagusiak abiadura, aldakortasuna, funtzioa eta osagaiak argazkietan jarri dizuedan moduan. 2. sekundario dalakoa, kanpoko edo 2. mailako memoria, optimoa, magnetikoa, flash memoria eta paperean dagoena. Hau da, datuak etengabe gordetzeko aukera ematen duen memoria, azken finean memoria ez lurrunkorra, datuak epe luzerako gordeko ditu, zeintzuk dira gailuaren adibideak, HDD disko gorrak, SSD egoera solidoko unitateak eta baita ere USB flash unitateak eta SD txartelak. Horiek sekundario edo 2. mailako biltegiratzea.
Eta hirugarrena, hau ez da ohikoa, baina edukiera handiko datuak biltegiratzeko erabiltzen da, azken finean datuak gordetzeko, datuak kontserbatzeko eta azken finean babeskopiak egiteko. Eta normalean, zinta magnetikoak dira gailu nagusiak. Azken finean hauek, normalean erabiltzen ez ditugun datu masiboen kopiak egin eta gordetzeko erabiltzen dira. Imaginatu, liburutegi, biblioteka eta enpresari dagokionez. Biltegiratze gailuen adibideak. Haue bai, izan ere adibideak zeuek etxean bertan izan ditzakezuelako. Zeintzuk dira biltegiratze gailuen adibideak? ROM eta RAM memoriak esate baterako. Hau da, RAM memoria, ausazko atxipinaren memoria. Datuak aldi baterako biltegiratzen ditu. Hau da, itzali eta galdu egiten direnak. Hau da, guk ordenagailua itzali eta RAM memoria dalako hau desagertu egingo da. ROM memoria, irakurtzeko memoria. Hau da, datuak modu mugagabean biltegiratzen ditu. Ez ditu datuak ezabatzen. Hala ere, nik orain adibide batzuk jarriko dizkizuet. RAM memoria, Random Access Memory. Ada, abiadura handiko eta aldi baterako eta aldakorra den memoria. Hau da, aktiboki zeuk erabiltzen ari zaren datu programa eta aplikazioen datuak gordeko ditu. Hau da, gauza da, zeuk imaginatu mugikorra martxan daukazula eta 10 aplikazio martxan dauzkazula. Hor, RAM memoriak badeko asko jokatzeko. Izan ere, RAM memoriari esker, zeure mugikorrean 10 aplikazio zabalik izan ditzakezu. Azken finean, multitarea deitzen dana. Hau da, gero eta RAM memoria gehiago, aplikazio edo programa gehiago zabalik izan ditzakezu zeure gailuan. Adibide moduan, mahai gainaren edo eskriterioaren analogia, imaginatuzuk etxean eskriterio edo mahai gain handia daukazula. Imaginatu zeure eskriterioan 1000 gauza izan ditzakezula. Mugikor, tablet, pintura, arkatz, horri danatarik. Gero eta eskriterio handiagoa, gauza gehiago izan ditzakezu. Mahai gaina eskriterio txikia bada, gailu txikiagoak izan ditzakezu. Beraz, gero eta RAM memoria gehiago hobe. Izan ere, RAM memoria txikiagoa bada, gauza gutxiago izan ditzakezu funtzionamenduan. ROM memoria, read only memory dalakoa. Irakurtzeko soilik den memoria, hau da, hau ondo ulertzeko. Zeri deritxo zeure ordenagailuaren edo zeure telefonoaren fabrikako argibideen eskuliburua izango litzateko, hau da, libro de instrucciones dalakoa, hau da, fabrikako argibideen eskuliburua. Zertarako balio du ROM memoria dalako hau? Gailua, ordenagailua esnatzeko, hau da, zeuk goizean jaiki, ordenagailua pizteko botoiari sakatu eta zeure ordenagailua martxan jartzeko behar dituen argibide edo instrukzioak. Beraz, pizteko botoia sakatu eta, claro, piztu bai, baina orduan prozesadoreak ez dakiz egin. Orduan, ROM biltegiratze memoriara sartu,
eta bertatik argibideak hartuko ditu, teklatu, pantaila, sagua, dana aurrera eroateko eta zeure ordenagailuagaz abiarazteko. Beraz gogoratu, olako eskuliburu moduko bat da instrukzio batzuekin. Gauza gehiago, HDD eta SDD biltegiratzeak. Hala ere nik hurrengoan adibideak jarriko dizkizuet. Beraz gogoratu, HDD eta SSD. Bertan argazki batzuk jarri dizkizuet. Azken finean hauze hardwarea baita. Hasteko, SSD biltegiratzeak. Solid State Drive dalakoak, beti ere ingelesez. Argazkian ikusten duzuen moduan, egoera solidoko unitateak. Disko gogor mekanikoak HDD ordezkatu ditu. Azken finean lehen, geroago aipatuko dizkizuedan HDDak erabiltzen genituen, gaur egun SSD dalako biltegiratze unitateak. Abantailak ez dute barruan mugitzen duten piezarik, beraz gogorragoak dira. NAND flash memoria teknologia erabiltzen dute, ez lurrunkorrak, eta gogoratu, ordenagailua itzaltzean datuak ez dira ezabatuko. Ezaugarri gehiago, erresistenteak, mugitzen ez den piezarik ez daukatelako, isilak, hau da, zaratarik ez dute egiten, eta azkarrak. 550 megabait segundura iriz daitezke. Hala ere, mota askotarikoak dauz. Eta, azken finean, ezaugarri gehiago, latentzia, hau da, sarbide denbora. Datuak berehala topatuko dituzte, sistema eragilea segundu gutxitan abiaraziz eta aplikazioak bat-batean zabalduz. Hauek erosten badituzue, hauek jartzen badituzue, biziraupena 10 urte ingurukoa eta tamaina desberdinetakoak. 256 giga, 512 giga, terabait bat, eta azken finean era askotarikoak. Baina, batzuetan ere, prezioa begiratu behar duzue. Beraz, gaur egun erabiltzen ditugun SSD biltegiratze unitateak. Eta lehenago, HDDak ere bagen euskan eta baditugu hard disk drive dalakoak. Hor adibidez argazkian eredu bat jarri dizuet eta ikusten duzuen moduan hor hauesek piezak dauzkate. SSDak ez, baina bai diskoak eta piezak dauzkate. Beti ere, disko gogor deitu izan zaie, sistema tradizionalagoak, funtzionamendu mekanikoa, olako disko bat bai daukate, olako tokadiskoz moduko bat bailitzan, betiko tokadiskoak dalakoak. Eta magnetismoa erabiltzen dute, datuak grabatu eta irakurtzeko. Barne osagaiak, piezak, biratzen duen plataforma, tokadiskoz baten antzera, irakurketa eta idazketa buruak dalakoak, hau da, badekote bai olako diskoa eta disko hori irakurtzen duen buru badagoak eta motor bat ere badeko. Beraz, lehen aipatu dizkizuedan txartelak baina zaratatsuagoak dira. Biraketa abiadura, revoluziones por minutu dalakoa, azken finean desberdina da. Azken finean bai portatil, mai gain bat baduzue, edo eta zerbitzari bat baduzue. 5.400 eta hortik gora. Beraz gogoratu, gailuaren arabera, abiadura desberdina daukatela. Hard disk drive dalako hauek. Aukera gehiago, ekonomikoak bai, hauek ekonomikoagoak dira. Eta
edukiera masiboa. 4 terabyte, 5, 8, 20, hori bai, bakoitzaren behar izanen arabera. Aurrera ekingo diogu, disko unitate eramangarria. Beste biltegiratze mota bat. Hau ordenagailua ez dau badau kanpokoa da eta eramangarria. Ziurrik zuetariko askok eta askok olako disko horrak etxean badauzkazue. Zeuen informazioa bai ordenagailuan izateko, baina baita ere eramangarria den disko hor batean. Hor adibidez, eru bat dauzkazue, fitxategiak zeuokaz eroateko. USB bidez konektagarria, fidagarria, babeskopiak egiteko, datu transferentzia eta beti ere eguneroko erabilera. Zeuen datuak poltsikoan eramateko hain zuzen ere. Disko gor unitate eramangarriak. Flash memoria unitateak. Beste mota bat, azken finean formatu eramangarria, informazio euskarri, eta normalean kamera digitalek, agenda elektronikoek eta telefono mugikor askotan sartzen dituzuen txartelak memoria gehiago izateko, hain zuzen ere, hauek edozein momentutan eros ditzakezue eta ez dira garestiak. Azken finean informazio flash memoria baten gorde egiten dute, USB unitateak dira, SD txartelak, micro SD txartelak, SD txartelak, eta azken finean mugikor, kamera, tablet, eta gauzen internetetan erabiltzen diren txartelak dira. Gogoratu, azken finean biltegiratze kapazitate gehiago izan dezazuen flash memoria unitateak. Horrez gain, askotan erabiltzen ditugun olako memoria txartel, memory stick edo pendrive dalakoak, hau da, memory arkatzak ere euskeraz, azken finean memoria gailu eramangarriak, zeuen informazioa leku batetik bestera eroateko, eta baita ere zeuen ordenagailuetan gordeta daukazuen informazioa, oleko babes kopia txikiak egiteko, USB unitateak, flash drive edo memory stick ere izena badaukate, USB konexioa, txikiak eta eramangarriak eta datuak gordetzeko eta datuak transferitu ahal izateko hain zuzen ere. Eta gaur egun, azken finean horiek bai, erabili bai, ala erabili ez, baina hor dauzkagu. Nik ere hortik adibidez badikotu haindik olako pendrive badazpada. Baina gaur egun, erabiltzen ez diren gailu edo biltegiratze gailu gehiago, zinta magnetikoak, zinta magnetiko gailu digitalak, CD-ROMak gero eta gitxiago, DVD-ak bai baina gitxiago, txartel zulatuak, disketeak, zip unitateak, danbor magnetikoak, hau da, lehen aipatu dizkizuedan, gailuak dagoeneko ez dira erabiltzen. Hala ere gogoratu, etxean hor nunbait, disketeren bat baduzue, gorde ezazue azken finean informatikaren, aro digitalen historia izan baita. Eta etorkizuna, zelan dator etorkizuna, zientzia fikzioa dirudien arren, ADN biltegiratzea da. Hau da, badabiltza hor nunbait prestatzen edo frogatzen informazioa, hau da, biltegiratzea ADN kateetan sintetikoen, ADN kate sintetikoetan gordetzea. Horrez gain, datuak beiran gordetzean, bidroan gordetzea, hau da, 5D kuartzo kristala dalakoa, eta baita ere biltegiratze kuantikoa, hau da, atomoetan informazioa gordetzea. Hala ere guretzat oraindik ez dago eskuragai, baina gogoratu gero eta froga gehiago egiten ari direla etorkizunari begira. Beraz, gaurko hitzaldiagaz pizkanaka pizkanatzeko laburbilduz.
biltegiratze gailu desberdinak dauzkazuela. Bilakaera teknologikoa azkar doala, eta azken finean bai, gaur HDD-ak erabiltzen ditudala, baina biak SDD biltegiratze gailuak. Hala ere gogoratu, zalantzan bat badeko zuela, zeuen kazetagune hurbilenera etor zaitezketela, eta bertan lagundu egingo zaitugula. Eskerrik asko gaur gugaz egoteagatik, kafetaguneko lantaldearen guztiaren izenean, eta gogoratu, sare sozialak erabiltzen ditugula, sare sozialetan eskuragai gaudela, eta baita ere gure blokean, interneten eta zeuen herrietan. Egizue klip eta aldatu txipa, eta hurren arte, mil esker!